buruz burukoarekin argazkia ikusi da, Amets Arzaiusekin aritu baita aurten ere. Iñaki Muruak jantzi dio azkenik txapeldunari txapela. Tentsio handiko eguna izan zen bertsolarien hitzetan, igandean Iruñean jokatutako finala. Lujanbiok lana erruz egin zuen egun osoan kontzentratuta eta betarte serioz egin zituen bideak zartatzen. Orain 5 urte txapeldun izatearen ordainetan, igandeko geltokian igo zen txapelketaren trenera Lujanbio. Erakustaldia eman zuen hasi eta buka, eta 2240 puntuak dira horren erakusle. Beste 7 bertsolariak nolanahi ere, bikain aritu ziren saioa hasi orduko, hartu baitzioten tamaina oholtza berriari eta tenple honean eutsi zieten 13.300 lagunen begirada, animo eta txaloei. Txapelketen argazkia berritu du aurtengo finalak, baina bideak berak berritu du. Bertso gozez zeuden txapelketa asterako bertsozaleak eta igandeko finalean ere islatu zen goze hori. Asteburuan jasotakoekin jarraikietan Nafarroatik mugitu gabe, Atortxurrokek 27. edizioa bete du. Asteburu konplikatu batean, jende ez gainezka egon zen ekitaldi batean, dispertsioaren kontra pertsonatik pertsonara egiten den lana goraipatuz. Xochitl Karasatorre izan zen aurtengo mezua irakurtzea arduratu zena, espetxetik begira zuen aita. Hala, dispertsioaren kontra egin den lana eta oraindik geratzen dena irudikatu nahi izan dute Atortxurrokeko antolatzaileek. Gabon, 20 kilo baino gehiago galduta bitaminen gabezia, negurako arropa egokirik ez edota ziegan aireztapen arazoak dira. Pablo González, euskal kazetariak abendu hasieran Free Pablo plataformari bidalitako gutun batean zehaztu zituen egoeretako batzuk. Gonzálezen Radomeko segurtasun handiko espetxean jarraitzen du, joan den otsailetik Varsoviatik 70 kilometrora eta guztiz bakartuta. Oiana Goiriena bikoteak 2 orduz Polonian bisita egin zion, hilabete bat dela, eta gaur gurean izan da gonbidatu nagusi gisa Gonzálezen uneko egoeraz mintzatzeko. Abokatu Barrizek sartu dugu zela kasuen, injarra moteko, aporroa presiño gehiago bitzeko, perfil tekniku hau edekoe, arazo hauetan, penaletan da, zaildu hauek diz, eta alde horretatik bai aldatu da, izen be, gu ustaietik onagabi zentzuten, bai, eukiko zuen bizitateko aukeri, helduko da, esan heltzen, eta honek sartu dizenetik, handi gitxi-gitxire, heldu da bizitan juteko, bai, bine orduan, bai uste guzosar aldatu dela, ikuspuntu horretatik. Bestela beran legezko egoerin ganin ez da esar aldatu. Bera, behin mineko espezialdi zen dau, 3 hilabete gehiago bitxuz, otsailen askanera arte, eta gero ikusko da. Gai aldatuta, Osakidetzako sindikatuek deialdi bateratu bat egin zuten ostegunean, Osakidetzako lantoki guztien atarian biltzeko. Euren hitzetan, Eusko Jaurlaritzako osasun saila, osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari da, eta iragarri dute Guberrien ondoren protestak kalera eraman eta herritarrak ere deituko dituztela parte hartzera. Itziar Perez eta Idoia Gurrutxaga, Donostialdeko esiko zuzendaritzako kideak, kargugabetzeak eragindako krisiari buruz azalpenak emateko agerraldia egin du sagarduik gaur Eusko Legebiltzarrean, baina oposizioko taldeek egindako galdera zehatzei izkin egin die eta ez du argitu zer dagoen erabaki horren atzean. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzu buruekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena, aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan, baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Gizarte arloko beste gai batzuei helduta berriz, talaia feminista sortu dute, estatu feministarantz eragiteko
tresna. Talaia feminista txosten bat izango da Euskal Herriaren konjuntura eta trantsizio feminista aztertzeko, hala talde bat sortu nahi dute datorren urtean lehen txostena kaleratzeko. Euskal Estatu feminista bat dute xede eta horretarako trantsizio feministaren beharra nabari dute Euskal Herrian. Ideia horren bueltan batu ziren larun batean 80 emakume subiranista, ezkertiar eta independentista suan egosten ari den trantsizio feministarako tresna ezagutarazi eta hartaz hitz egiteko talaia feminista. Oraindik erabakitzeke daukaten maiztasunarekin argitaratuko duten txostenak bi atal izango ditu gainera. Euskal Herriaren konjunturaren azterketa bat begirada feministatik eta Euskal Herriko trantsizio feministaren azterketa bat. Hizkuntzarekin lotuta UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak Debako Luzaro ikastetxean egindako batzar nagusia baliatu du Hernaniri, Astigarragari eta Asteazuri ongietorria egiteko. 3 udalbatzarrek azken asteetan egin dituzte mankomunitatera batzeko eskaerak eta hark aho batez berretsi ditu. Hernaniko udala, UEMA udalerri euskaldunen mankomunitatean sartzeko proposamenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemosen Hernani udal taldeak, kontrako botua ez dago kontrako boturik eta abstentziak Alderdi Sozialista udal taldeak. Bruselan bildutako Europar Batasuneko energia ministroek hitzartu dutenez, gasari gehienezko prezioa ezartzeko tresna indarrean jarriko da, baldin eta herberetako merkatuan hilabete barru entregatu beharreko gas megabat orduak 180 euro baino gehiago balio baditu 3 egunez jarraian. Beste baldintza bat ere bete beharko du. GNL gas natural likidotuaren prezioa baino 35 euro garestiagoa izatea, baina muga horrekin gas eskasia izan daitekeela ohartarazi duten zuhurrei beste keinu bat ere egiten die akordioak. Hornidura arriskua ikusten badu, Europako batzordeak behin-behinean eten ahal izango du tresna. Batzordeak askoz proposamen epelagoa aurkeztu zuen, haren arabera gasaren megabat ordua gehienez 275 euro ordainduko du Europar Batasunekoak, baina prezio horretatik gora 2 astez egoten bazen soilik. Adarjotze hutsa zela esaten zuten Teresa Ribera, Espainiako trantsizio energetikorako ministroak, besteak beste. Hirugarren bertso txapela nagusia poltsikoratu du Maialen Lujanbiok eta beste behin 2009ko eta 2013ko buruz burukoaren argazkia ikusi da. Amets Arzayusekin aritu baita aurten ere. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujanbiok Zugazpi. Hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Esan bezala, Maialen Lujanbio txapeldun
Hirugarrenez, lana erruz egin zuen egun osoan, kontzentratuta eta betarte serioz nahi zituen bideak sartatzen. Buruz-burukoan lasaitu zitzaion bisaia eta piztu begirada Amets Arzalluzek eta biek plaza arrotuko zutela erabaki zutenean. Hala ere, goizeko saioa burututa, ez egin hain argi irabazlearen izena eta hantxe aritu ginen ikuslei galdezka arratsaldeko saioa hasi baino lehen. Maila oso altuan iruditu zaizkit guztiak eta giroa eta oso polita. Bueno, niri gehien gustatu zaiena izan da Alaiaren bertsoa, Irribarrearen bertsoa, oso ondo ez dakit, oso polita izan da bertsoa, nola esplikatu duen sexuaren inguruan, baino zaintzatik ere. Gustatu zait. Bueno, nabarmendu gehien bat 8 nivela, mailea. Eta, bueno, bertso momentu puntualak egon die, hauek txarrago, baina, gehien bat ni dezakako nuke 8 mailea hori gaurko honen dauna. Lehen hau batetik 8 hautezan koskaikoain ez daula. Berdintasun handio 8 artean da askota ez dakizu. Geo txapela bate jantziko, baina, ez besteke intzikian Hoixenik. Gauza bea ez, garai baten igual erresago ikusten zen duen kiniela asmatzea erresagoa zen, aurten ere ditugu kiniela noski, baina niretzat pozgarri edana da, hor dauden 8etatik edozeinek irazten badin badu gaur ere, ni enau harrituko. Eta oantxe egin de topo baita Oiana Igoranekin, Julio Sotorekin, bikin egon naiz, eta 8 behar dute, baina egon zitezken hor elasai. Eta zoragarrie hoi da, zen maila daun, eta bueno, eta gero giro hau, ez du egunero bizi, orduan, bueno. Gehien gustatzen ariketa edola azkeneko izan da, ganbararen ariketa. Interesgarri iritsi zait, azkenean bakoitzak ze gaietik jotzen ikusita, dena gai berdina izan da. Eta hori interesgarriena hori, azkenekoa. Bueno, nik uste dut, hasieran kostatu zaila igual pixkot sartzera, zen erresa, eta gero ja behitik gora daudela, eta bakarkakotan egon direla hobekien edo gozatu dutela gehi. 350 bolondrez eta hilabetetako lana behar izan da 5 urteko itxaronaldiaren ostean, bertsolari txapelketa nagusia berriz ospatu ahal izateko. Euskal kulturaren hitzordu garrantzitsu honen inguruan, bertsozale elkarteko lehendakaritzako kide den Xabi Igoarekin mintzatzeko aukera izan du Hamaika Telebistak. Hamaika Telebista bertso txapelketa nagusiko finalera gerturatu da eta hemen Xabi Igoarekin gaude. Bertsozale elkarteko lehendakaritzako kidea da. Eguerdion? Eguerdion. Zer moduz dijoa gaurko goiza, momentuzia erdia pasa da, ze balorazio egin duzu orain arte gertatutakoaz? Bueno, lehenik eta hain posa handi dela berriz ere, batenok bildu alizatea bertan, 5 urteren buruan berriz ere horrelako leku bat, lehenengo zebintzat. Leku hau horrela betetzea, eta lehenik eta hain hori da nik uste dute notizia aipagarrena, titularra eta gehien posten gaituena. Saioari dagokionez uste dut oso saio txukuna doala, agian ez da lehertu momentu puntualen baten, baina uste dut oso lan txukuna egiten ari dira bertsolariak eta publikoa gozatzen ari dela. 13.000 pertsona elkartu dira gaurkoan hemen, ez dira gutxi, gusartu garenean gutxienez, harrituta geratu gara ez, nola bizi duzue, zuek, ze sentsazio ez, hainbeste bertsozale hemen elkartuta ikusteak ze sentsazio eragin dizue? Bueno, posa eta ardura, erdibana, baina gehien bat posa esango nuke. Uste dute atzo aulkia jartzen gaundela komentatu genuela ez. Nork esango zigun 2020ko udaberrian berriz ere gai izango ginela horrelako leku bat betetzeko ez, eta oraindik ere azala, tente jartzen zaigu esan orduko ez. Nik uste dute giroa ederra dela, gaina egunak ere lagundu du, eta kanpoan orain bazkaltzen ari dira guztiak eguzkiaren argitan, da nik uste dute hori dela, posa, ilusioa, eta ardura puntu bat ere antolakuntzan gaudena enean. Agustia posible egin izateko, imaginatzen dut, ikusi daiteke atzan dagoen antolakuntza erraldoia dela ez, konta idazu nola bizi izan duzue antolakuntza guztia borrera eraman alizatea, zenbat pertsona zaudete guztia hau mugitzen, zeintzuk izan dira ardura nagusiak? Batetik elkarteko langileak daude, haien lan eta ardurak bikain betetzen dituztenak,
Eta bestetik badaukagu borondatezko talde potente bat, 350 bat lagun edo izango gara guztira, azken egunotan hemen, aulkia jartzen, ateak zaintzen, konsignak zaintzen, denetik lana ugari dago, baina hori eskerrak ere gertatzen dau, eta nik uste dut eskertzekoa dela egiten duen lan on eta profesionala. Aldaketa nabargarria, urten Iruñan lehenbiziko aldiz txapelketa nagusia ospatu da. Zer esan nahi du honek, ez? Aldaketa bat da historian ere. Bai, bertsolari gaiek ere aipatu dute, ez? Badu kutsu politiko bat ona etortzeak, zorionez holtzan suertatu den taldeak ere badu, argazki horrek ere badu pisu politiko bat, eta nik uste dutela gaur egun plaza jardunean ari diren horien lagin bat eta irudia ere badela horren islada, ez? Eta Iruña zer esango dugu, 13.000 pertsona, Navarraena, etxean bezala, posik. Aipatu duzun argazki horretan ere, lehendabiziko aldiz hiru emakume ikusi ditugu final batean, ez? Orain arte ikusi ez dugun zerbait da horixe. Bai, izan da garitik, ez nik uste dut badela, plazan gertatzen ari denaren lagin txiki bat. Akaso zenbakiak ez dira kasu honetan perfektuak eta zehatzak, baina plazan eman diren aldaketa batzuk, hemen ere gaur ikusi ahal izan ditugu. Ederki, Xabi, ikusi dugu gainera, gogo handiak bat zeudela final hau ospatzeko, 5 urte itxaron behar izan dira, eta iraietik amaitu ziren sarrera horiek oso datu esanguratsua, ez? Jendeak bat zuen gogo handiagun hau iristeko eza. Bai, horrela da, 5 urteko zikloa bilakatu zaigu txapelketa, urtengoa nolabait urte bete beranduago dator, eta ilusioz eta gogoz hartu dugu, eta arratsaldea ere uste dut horrela hartuko dugula. Ederki, Xabi, mila esker, ikusi beharko dugu nola amaitzen den bertso txapelketa final unkigarri hau, eta mila esker gurekin ratutxo egoteagatik. Zuei, mila esker. Eta asteburuan jasotako, ez? Aipatu dugu ere, Atortxurrokek 27. edizioa bete du asteburu konplikatu batean. Poza, badaukagu nola goza, tristura zugu alare, nahi gabe bihotza. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Etxean edan nahi ditugu zuk barrutik nik kanpotik dira, herria indartzen ari da, lehenbaien ekarri behar dira, presoak Euskal Herrira. Eta larunbateko Atortxurrok ekitaldiari buruz sakonago hitz egiteko, Aitor Agirrezabal antolakuntzako kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Aitor? Gabon, bai. Zer moduzko harrera izan du larunbatean ospatutako Atortxurrok jaialdiak? Egia esan pozik gaude, ez? Pozik egindako lanarekin eta pozik emaitzarekin ere, azken finean beti aipatzen dugu gure helburua dispertsioaren aurka milaka lagun elkartzea da, babes bai emozionala, bai babes ekonomiko bat lortzeko, eta uste dut bi helburuak lortu genituela. Esan dugu lehenago ere, ekitaldi zuetetako asteburu bat izan dela, Ertzainak taldearen kontzertua izan zen lehenengo, atzo ere bertso txapelketaren final nagusia. Espero zenuten zenbakietara iritsi zarete? Bai, egia esan, aipatu dituzun ekitaldi horiek direla eta beste faktore batzuk, ez azkenean guk ere udan beste jaialdi bat egin genuen, eta espero genuen aurten sarrerak ez agortzea, ez? Beste urte batzuetan, azken urteetan agian gaizki ohitu gera eta sarrerak agortu ditugu, baina aurten manejan etzen genituen zenbakietara iritsi gara,
eta aipatu dudan bezala, gure babes ekonomiko hori, ez? Gure ekarpen ekonomiko hori egiteko moduan gaude, ez? Dispertsioaren kontrako lan horri, gure babes ekonomikoa emateko moduan gaude, larun bateko jaialdiari esker. Eta hori da garrantzitsuena. Auzolana ere oso garrantzitsua da, ez da, ekitaldi honetan. Nolakoa izaten da normalean antolakuntza? Beno, horrek badauka bere lana, ez? Azkenean hor hilabeteak lehenago hasten gara Iruña herriko auzo eta herrietan, Nafarroako herrietan, pixkat dena mugitzen, ez? Azkenean 800 lagun inguru elkartzen ditugu olako jaialdi bat antolatzeko, eta horrek lan esker handi bat eskatzen du. Eta beno, egia da, aurten agian beste urte batzuetan baino gehiago kosta zaigula, gero eta gehiago kostatzen da nik uste edozein gauza auzolanaren bidez antolatzea, eta atortxu ere horren isla da, hala ere lortu dugu, eta hori nire ustez ikaragarria da, 800 lagun elkartzea, baina ez dugu ukatuko, eta uste dute gainera garrantzitsua dela azpimarratzea, gero eta gehiago kostatzen dela, olako jaialdi bat antolatzea, gero eta gehiago kostatzen dela auzolanean edozer aurrera ateratzea. Esan dezakegu orduan eboluzioa urtez urte positiboa izan dela? Bai, egia da, azkenean atortxu, jaio zenetik evoluzio ikaragarri izan da, urte asko dira, egia da, 23 urte dira. Frontoi txiki batean hasi zen, laukatu zeuden hau antolatzen, eta gaur egun 800 lagun inguru biltzen gara, ez, dena aurre ateratzeko. Eta azken urteekin alderatuz, egia da, evoluzioak jarraitzen duela, eta batez ere kontuan hartuta udan bieguneko jaialdi berezi bat antolatu genuela, eta horrek ere bai antolakuntzari, bai voluntarioai, bai musikari, bai publikoari ere ahalegin berezi bat eskatu zitzaiola udan, esan dezakegu evoluzioa orain gure ohiko datara ez, gure neguko zitara itzultzeko, positiboa izan dela bai. Aurtengo lemari erreparatuko diogu, gertu gaude hain zuzen ere, urratsak ematen ari dira presoen Euskal Herriratzean, nolakoa da argazkia? Hori argazkia da, ez, islatu nahi izan duguna gertu hitz horrekin. Azken finean, ezin dugu ukatu aurrera pausoak eman direla arazo hau konpontzeko. Gero eta Euskal preso politiko gehiago daude etxetik gertu, hau Euskal Herriko espetxeetan, naiz eta oraindik ere badauden gure mugetatik kanpo dauden presoak, baina aurrera pauso garrantzitsua da hori. Baina gertu egoteak berak esan nahi du ez gaudela helmugan, ez gaudela helmugan, oraindik zerbait falta dela helmugara iristeko, eta hori da pixka eta aurten islatu nahi izan duguna. Orain arteko bidea ez da inertziak edo denborak egin duen bide bat izan, ez da besterik gabe gertatu den zerbait. Gaur egungo egoeran baldin bagaude, bada lan asko egin delako. Eta falta den pauso hori emango badugu, hau da, behingoz bukatuko badugu presoen aferarekin, behingoz konponduko badugu, konpontzeko dagoen hau, jendeari esker izango da, jendearen lanari esker, jendearen borondateari esker, eta azken finean hori da pixkat helarazi nahi izan duguna, ez? Geratzen den bideo hori ere, jendeak egin beharko duela, kalera ateraz, gauzak antolatuz, presioa eginez, eta uste dute atortxu horren adibide bat izango dela, eta atortxu bezala milaka adibide daude, auzo herri, izan dezakegu Bilboko manifestazio handia edo herri bateko bertso saio txiki bat, horren adibide dira, eta hori izango da gai honekin amaituko duena, azken finean jendea da azken pauso hori emango duena. Aitor, bide horretan jarraituko dugu lanean orduan. Mila esker gurekin egoteagatik eta ongi izan. Mila esker zuei. Aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere atortxu roken bueltakoak ala, bada Euskal presoen bueltako besterik. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, baldintzapean aske utzi dute Álvaro Arri Pascual, preso algortarra. 27 urte egin ditu espetxeratuta eta azken hilabeteetan etxean bete du zigorra 3. gerraduan. Espainiako espetxe zuzendaritzak 2008ko maiatzean iragarri zuen Castellotik Burgosera leku aldatuko zutela, orduan lehen gradutik 2.
aldatu zuten. Aurtengo apirilean berriz, espetxe zuzendaritza Karriri 3. gradua ematea onartu zuen eta aldaketa horrekin batera Euskal Herriratu zuten, Basaurira. Hurrengo urratsa izan da baldintzapean aske uztea. Preso algortarra 1985ean espetxeratu zuten eta 30 urteko zigorra ezarri zioten. 2018ko ekainean bete zituen zigorraren 3 laurdenak. Horrez gain, Espainiako espetxe erakundeek beste 6 Euskal Herriratzeren berri eman dute. Iñaki Kurrutxaga, Jesus Mari Etxebarria, Fernando Elejalde, Fernando García, Patxi Ruiz eta Dani Pastor euskal presoak leku aldatuko dituzte datozen asteetan. Gaiz aldatuta, 10 hilabete dira Pablo González atxilotu eta inkomunikatu zutenetik. Orain, behin-behineko espetxealdia berriro ere luzatua urtebete emango du espetxean gutxienez. Entzun jarraian, Ane Irazabal nazioarteko kazetaria. Indarra hori dela, ezin dela justifikatu kazetari bat 10 hilabetez kartzelan edukitzea inolako frogarik gabe, eta ia urtebete betetzea, ez? Orduan, garrantzi handia dauka erakusteko nolabait badirudiela maila bateko eta besteko kazetariak daudela. Eta Poloniak horri garrantzia kentzen diola justifikatzeko beste arrazoi batzuk, ez? Eta oso arduragarria da. Baina oso arduragarria da ere bere herrialdearen partetik ikusten ari den jarrera, ez? Eta zergatik ez den inolako erantzunik izaten ari. Esaten dudanean balio simbolikoa, nolabait modu negatiboan esaten ari naiz. Alde batetik atxilotua izan delako Europako Batasunaren baitan, Europako Batasunaren kide den herrialde batean, kazetaritza egiten lanean ari zenean, eta batez ere, hain justu, Ukrainako gerraren fase berriak, edo nazio mailako inbasio handia hasi eta egun gutxira. Ordan horrek ere badauka garrantzia bat, berak asko jarraitu duelako Ukrainako gerra azken 8 urteetan eta izugarri ezagutzen duelako herrialdea eta bere egoera soziopolitikoa. Eta beste alde batetik ikustea zer nolako presioa egiteko gai den Polonia, hainbeste hilabeteren ostean oraindik ere ez ikusteko inolako mugimendurik bera kalean ikusteko, ez? Bera kalean ikusteko eta nolabait isiltasun arduragarri ikusten ari garen agintarien partetik, berak egunak eta egunak kartzelan pasatzen ari den bitartean. Oso nik esango nuke bere aldeko mugimendua nahiko motel antolatu zela. Agian, eta nik ez dut uste hasiera batetik borondate txarra izan zenik, nik uste dut asko uste zutela laster kaleratu egingo zutela. Inork ez zuen espero momentu horretan hau gertatu zenean, 10 hilabete pasatuko zituela kartzelan inkomunikatuta, ez? Orduan, egia da autokritika egin beharko genukela kazetariok eta edabideek hasieran agian ez genuelako presio handirik egin, edo agian ez ginela hasierako momentuan hain azkar mobilizatu. Baina nik esango nuke, hilabeteak pasa diren heinean, bai ikusten ari garela gero eta ahots gehiago, gero eta indar gehiago, kazetaritzaren elkarte askoz gehiago mugitzen ari dira bere askatasuna eskatzeko, baina, klaro, dagoeneko hilabete asko dira. Nik uste dut horrelako adibiderik azken urteetan ez dugula ikusi gure inguruan. Hau da, ez dago horrelako adibiderik, ez dago horrelako aurrekaririk. Eta gero eta lotxagarriagoa bilakatzen ari denean, mobilizazio gaitasuna ere handitzen ari da. Klaro, kontua da hor, presioa egiteko presioa altu mantendu behar dela. Ze presioa jeisten bada, nolabait Poloniak probetxu hartuko dio horri, ez? Nik uste dut errezena dela esatea, baina freelantza zen, edo etzaukan, baina eske horrelako aurrekora bat sortzen denean, gero atzetik edo zein joan gaitezke. Eta hori da onartu behar ez dena. Eta horregatik nik uste dut garrantzitsua dela esaten nuen bezala, ez? Elkartasuna erakustea alde neinean, gutxiago, gehiago bakoitzak alduen neinean. Eta presio instituzionala, presio politikoa oso altu mantentzea, ez? Ze bestela ezin da nolabait ahanzturan erori. Hori da garrantzitsuena une honetan.
Lehenago esan bezala, Oiana Goiriena Pablo Gonzalezen emastea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Goirienak pozez hartu du senarra ikusteko aukera, baina aitortu du arduratuta ere egon zela. Nabarmendu du animoz ondo ikusi zuela, baina salatu zuela traba ugari dituela edo zertarako. Oso intensue, oso unkigarrize. Euki gendune 2 orduko bizita bat, salbuespenez 2 orduko Moskuen, normalin ordu betekuk izeten diz, behan ipentsatu da urrunetiz unetzel, ez da gero ganera, inbeste denporan alkarrikusi bariko genilez, ordutxu bie Mosku esen, laburren jasku zen, baina ondo, oso ondo, bizoke, posik, burduri, gauza asko kontateko goguaz, da ondo, oso ondo. Eta zer kontatu dezakezu esan zizunaren aritik? Batez behin gendun berba etxeko konturi buruz. Zemin ganin ezakin guzen ban geizen, ia zelan dabizen eskolan, ia zelan beran falti garten daben, segaldetzen daben, zelan barneratu daben edo ez, gero familizen kontu, beran haitxe, ama, rebi, neuraldeko familize zelan darun, lagunez erdinoen, eta bertoko komunikabidik eta aia jarraitzen daben beran kasue, da hori beba izakin guzen ban, da gero berak bertan bizi deuen egoriri buruz bebaien gendun behar batez borrizik izen zin kontuek. Claro, eskizolatuta dagoelako, ez da? Ez dauka berririk, kanpotik inolako berririk? Gitxi. Eltzeinako zen barriz ediz gaur kartan bitxartez, konsulepe motentxo, geure barri, eta bertako abogau epe bai zeo zer. Baina, geizen kartak eta konsulen bitxartez. Baina, konsulepe hilin behin intxo biziten bat, usto, 6 intxo zela oinarte guztire, eta, 6 bider eukideu, amengo barri. Espainiako gobernuaren jarrera oso epela izan dela dio, eta nabarmendu du Espainiako gobernuari eta Europako batasunari ez zaiela interesatzen Poloniari ezer aurpegiratzea. Bueno, apur bat epela, gure gusturako oso epela. Hasieran be Álvarez ministrek urteman izaten bai eta Pedro Sánchez lehendakariz epe bai, eure babestu itzen dabela Polonian jarrai bidie, Polonian lege araudiz babesten dabela, Espainiako araudiz babestutie gustako lekidatzen moduen, eta oina eskanengo esan deuena da, eskatuten dabela, epaiketa bat izen deizen, hainbeta harinen, baina Poloniak beran investigazio amaitzuta gero. Zenba denpora bideuen Poloniak investigateko, ikerketan segiteko, arte 9 hilabete erabili deuz, ez dugu eserratara, eta holantxe segidu aldeu, ez dakigu noiz arte. Nik uste dut, neure eritzize da, eta neure naize Álvarez ministrek momentu honetan esan biko lekena dala, aizue Polonia esaten zenduen, froga badeko zuezela, eukizu ez beste 9 hilabete ikertzeko, ez badeko zuezer barririk, edo kanpora, edo erun epaiketara, epin epaiketa ja. Ez ikerketak amaitzuten zuezenin batezakin noiz. Free Pablo González plataforma sortu zen, Pablo Gonzálezi buruzko informazio guztia eskuragarri izateko. Orain berriz, Free Pablo González elkartea sortu dute ekintzak antolatzeko ikusi. Hasieran hori sortu ben, beraz masterra hemen kidiek. Pablo Kinban, periodismo digital masterra zerake korreok eta EHUk antolatzen dabena, eta hor alkartu zen ikasliek, euretako batzuk sortu ben plataforma hau, eguneratute eukitzeko, berari buruz argitaratuten zan guztiz, eta gero eurepe bai sortu da bez edukizek, beran alde, eta euretiz. Da oin, plataforma horretatik abiatute sortu elkartie. Gara Free Pablo González, Asociación Free Pablo González elkartie, eta hor gauz bai neu, bai eure Free Pablokuk, eta beste beran lagun batzupe bai. Elkarte modu sortu gara, bai indar gehiagoa ze lan eitzeko beran alde, gero ekintzak antolatu bibadiz be antolatzeko, ze moten deu luzera doiela, igual beste elkarretaratzeren bat, edo firma bilketaren bat, eurek abiatu ben hasieran change.org-tik firma bilketa, olako gauzak eitzeko, elkarte moduan antolatu gara, eta gero bebai crowdfunding bat abiatu nahi gu, ze hau hori peluzerako da antza danez, abokatu barriz esartu guz, gaztu gehiago dakar, eta crowdfunding bat eitzeko hori horretarako bebai sortu gu. Hain zuzen ere, gobernu espainolaren jarrera, zaritu zaigo Jon Iñarritu EH Bilduren diputatua, alaxe azaldu dizkigu erakundeak eginiko mugimenduak. Espainiako gobernuak onartzen du Poloniaren jarrera, hasieran esan ziguten Polonia ez
zela estatu erreza, baina gero kontutan izan da zein zen bere jarrera Ukrainiako errefusiatuak jasotzen eta harrera horrekin ezin zutela asko egin publikoki, baina egingo zutela lan era pribatuan eta bai era konsularrean. Egia da Pablo konsularen bizitak eduki dituela, eta dirudienez babes konsularra badauka, hiritarrek kanpoan preso daudenean daukaten bezala, baina esan ziguten lan pribatu eta kudeaketa pribatu edo diskreto hori egingo zutela ez dugu ikusi, edo emaitzak ez ditu eman, eta guk eskatzen duguna da salatzea publikoki eta lan egitea Pablo libre izateko alik eta arinen. Satse, Kela, Klabek, SM, Komisiones Obrerasek eta UGTek deialdi bateratu bat egin dute ostegunean, Osakidetzako lantoki guztien atarian biltzeko. 11etan ospitalen atarian biltzera dituzuten eta ordu batetan lehen arretako zentro guztietan. Haien hitzetan, Eusko Jaurlaritzak osasun saila, osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari da. Bestaldetik, Arabako kontratu berrien 81% industria sektorekoak dira. Araba lurralde industriala da eta horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, Eustaten datuen arabera barne produktu gordinaren 31,5% industrian ekoizten da. Hala ere, enpresen arabera kontratatzeko arazoak dituzte, besteak beste espezializazio eta esperientzia gabeziagatik. Diario Noticias de Álava egunkariak argitaratutako datuen arabera, Arabako kontratu berrien 81% industria sektorekoak dira. Sektore horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, lurraldeko barne produktu gordinaren 30% baino gehiago industriatik dator. Euskadiko portzentai handiena da hain zuzen ere. Arabako enpresek lehenesten dute ekoizpen, muntaia eta mantentze saileko langileak kontratatzea. Horien atzetik ingeniaritzako, merkataritzako eta marketingeko langileak lehenesten dituzte. Euskadiko datuek egoera bera islatzen dute. Izan ere, industria sektorea lehenengo 5 familia profesionalen artean kokatzen da. Confebaskek iragarritako datuen arabera. Lehenengoa da mekanika, jarraian enpresen kudeaketa eta administrazioa, elektrizitatea eta elektronika, instalazio eta mantentze lanak, eta azkenik informatika eta komunikazioa. Hala ere, enpresek sektore honetako langileak behar izan arren, hainbat zailtasun dituzte kontratatzeko momentuan. Hori dio Arabako enpresen 84,3%. Diotenez, langile horien artean espezializazio eta esperientzia falta da arazo nagusiena. Gainera, espezializazio eta esperientzia faltaren arazoa Euskadi osoan zabaltzen da. Ez da soilik Arabako enpresen zailtasun bat. EAEko enpresen 60% baino gehiagok baieztatzen du profil egokiena aurkitzea zaila dela arrazoi horrengatik. Legealdiaren amaieran, lanarteko gutxieneko soldata, bataz besteko soldataren 60% izateko mugarria
hitzartu zuten PSOEk eta Unidas Podemosek. Gobernu akordioan bide horretan, Espainiako Lan Ministerioaren buruak, Yolanda Díazek, 2023an gutxieneko soldata igotzeko proposamenak plazaratu ditu goizean, aditu talde baten laguntza. Zigoera apalena 4,6koa litzateke eta handiena 8,2koa. Lan gatazketara salto, Pepsikoko langileek zuzendaritzak iragarritako kaleratzeak salatzeko protesta dinamika batean murgildu dira. Estatu mailan 550 langile kaleratuko direla iragarri du Pepsikoko zuzendaritzak eta multinazionalak zehaztu du horietako 37 Araban izango direla. 15 Etxaberri Ibina lantegian eta beste 22 Miñanon. Horrez gain, salmentako sektorean aurreikusitako kaleratzeek Araban zer nolako eragina izango duten ez dute argitu. Enpresako zuzendaritzak planteatutako kaleratze horien guztien aurka gertu dira Arabako plantillaren eta enpresaren gehiengoa. Langileek diotenez, ez dago arrazoirik jendea kaleratzeko. Izan ere azpimarratu dutenez, 2022ko produkzioa historiako altuenetarikoa izan da. Alde batetik enpresan, Etxabarri Miñan kasu honetan 15 pertsona kaleratu nahi ditu, noiz eta izaten nahi ditugun zifrak, errekor zifrak diren, bai produkzioan eta baita etekinetan ere, ez dela inor sobratzen Pepsin, ez dela inor sobratzen, eta beste nolabaiteko neurriak adostu behar direla kaleratzeak ez direnak, eta azkenik Etxabarri Binari eragiten dioten edonolako neurriek, Etxabarri Binan negoziatuak izan behar direla, bertan aukeratuak izan diren lan ordezkariek. Gauzak horrela, asteburu honetan bildu dira Etxabarri Binako lantegian, eta antolatu dituzte Gasteizen Andra Maria Azuriaren plazan mobilizazioak kaleratzeak salatzeko. Ekoizleak jokoz kanpo daude janarikatearen joko arauetan, enba nekazari sindikatuak ohartarazi duen. Ezaren barruan jarduten duten hainbat ekoizlek agerraldia egin dute goizean Donostian, euren produktuei esartzen zaizkien gehiegizko marginak salatzeko eta horiek apaltzea eskatzeko.
Euskal Estatu feminista bat dute xede eta horretarako trantsizio feministaren beharra nabari dute Euskal Herrian. Ideia horren bueltan batu ziren atzo 80 emakume subiranista, ezkertiar eta independentista Subasuan egosten ari den trantsizio feministarako tresna ezagutarazi eta hartaz hitz egiteko talaia feministaz. Batetik Euskal Estatu feminista bat lortu nahi dugu eta horretarako borrokatzen ari gara. Bigarrena, badakigu hori prozesu luze baten emaitza izango dela, trantsizio bat egin beharko dela, eta eskatzen diogu prozesu hori feminista izatea, eskatzen diogu prozesu hori emakumeen errealitatea goitik bera aldatzea, eta ulertzen dugu gainera aldaketa hori izango dela Euskal Estatua osatzeko palankatako bat, eta hirugarrena feministak gara. Eta zertarako sortzen dugu tresna bat izateko. Interpelatu nahi dugu estatua borrokatzen edo estatua nahi duela esaten duen horri ikuspegi feminista batetik. Bada ere, interpelatzeko trantsizio feministan ari den edo aritu nahi duen eragile sozial, politiko, sindikalei. Bada ere, halako enplazamentu bat jendarteari egiten dioguna, ez? Baina horrekin batera, gure ustez garrantzitsuena da ekarpen bat izatea. Ulertzen dugulako Euskal Herriak bizi duen momentu honetan, mundu mailan eta hainbeste aldaketa eta hainbeste ezin egon sortzen dituen momentua den, sentitu garelako guk ere pixka bat interpelatuta feminismoak ze azterketa egiten duen, ze gogoeta egiten duen, Euskal Herria nola ikusten duen galderan, ez? Eta galdera horreri erantzun kolektibo bat eman nahi diogu. Araotzeko neska eskola zaharra berritu eta 4 apartamentu turistiko, taberna eta jatetxea egokitu berri dituzte. Instalazioak altzariz jantzi eta etxe tresna hornituta daude. Orkatzategiaren magalean, Oñatiko Araotz auzoan naturzale guztiei ongi etorria eginez. Gaurkoan Oñatira etorri gara Orkatzategi mendiaren magalean dagoen Araotz auzora. Izan ere, nesken eskola zaharra Araotzeko ostatu bilakatu dute. Auzotarrek hasizia hausnarketa prozesu baten bitartez, izan behar ikustezan, azkenengo 50 urtetan, bertako biztanleriaren beherakada nabarmen bat zegoela, eta horri buelta eman guran, hasizien hausnartzen, zer egin zeiken auzuak, purtsoa berriro bizi berritzeko. Momentu hartan ikusi izan aukera bat, lehengo nesken eskola zaharra zan eraikina, oin gauzen eraikin hau, erabileran hitzeko ostatu bat sortzeko bertan, ez? Zertarako helburu ezberdinak tarteko. Alde batetik aipatu duguna, ez? Auzua bizi berritzeko, balkartzeko puntu bezala baita eurak izateko, bertan jarduera ekonomiko bat sortuaz, lana sortzia, ezta? Eta gero kanpotik, beste leku batzutatik zetorren jendiari, harrera bat egiteko, ez? Edo auzoko ate bat zabaltzeko. Hausnarketa horren ondorioz, udalian aurkeztu zen proiektua edo planteamentua, eta udalan aldetik zela ez, helburuak egin guztiz bat iken dago, ez? Udalak badauko beste laguntzaildo batzuk, landa inguruetara bideratutakoak, hau proiektu berezi bat zen, eta alaxe bideratu da, ezta. Bat egin geben, eta baiaz ginen horri apurtxo bat forma muten, ez zela bideratu, proiektua bera, ekonomikoki, eta hitzarmen bat egin zen. Hor jasotzen zen proiektua gauzatuko zela elkarlanian, horrelaxe bideratu da. Orduan, diru-laguntzak kanpotik jaso dianetatik kanpo geratuko zen beste guztia, auzuak eta udalak erdibana egin dago. Dauko jatetxea, taberna eta jatetxea, eta jatetxean emoten dugu edanetatik. Auzotar bat dauko hortu ekologikoa eta berak ekartzen duzten. Orduan, dependeta zer ekartzen duzten, horrekin itzen dolan. Eta gero gure asmoa zen, itxia betiko merenderua, bai.
tripak isa, txarri hanka, bustana saltzan, eta olako gauzatxoak. Gero bebai hori plato kombinauak, bokadilluak, eta gero sartzen du vegetarianoa eta veganoa beti aukeran. Makrobiotikoa demanda. Asten gare asteazkenetan, domeker arte, eta gure sukaldia dau zabalik, goizeko 10:00 gabeko 10:00 arte. Dauko 3 apartamento alokatzeko. Lautaz. Izetuz lau die, baina baten gu bizi gare. Eta gero dauko alokatzeko 3. Behekua aitzulo, da 4 pertsonan dako. Dauko logela bat bere komunakin eta gero sofa kama bat baitza. Eta gero dauko ugaztei, niretako politxena, bikote baten dako super politxa. Eta gero dauko andarto. Dala 5 pertsonan dako. Daka bi logela eta sofa kama. Eta oso politxak. Araotzeko ostatua kokatzen da zehazki Araotz osoan muinian, ez? Eta Araotz kokatziagatik, ongo litzateke Oñati eta Arantzazura bidian, ez da? Bidia bera oso esanguratsua da, nik usteot horre berak emuten dauen bizipenak eta paisaiak ikusgarrixa diala, ez da? Tartian behar ikutzeko kobak hor ditugu. Eta, aurkatzatekiko magalian dago, ez da? Horre guztixak, emuten dozku aukera paregabiak, ibilaldiak egiteko, harrikutzeko kobak egiteko, edo, gero Oñatik, bestaldi ditun beste zerbitzu edo aukeraz gozatzeko. Gure asmoa da familixan dako, mendixa guztetan jakon jentiain, natura, eta holako perfilan gabitz begira. Ez, porque guk ez dugu admiten ez jairik, ez festarik, ez olako gauzarik ez. Da entorno lasaixa. Eta gure dugu hori. Eskaintza da, lasai egotia eta naturakin disfrutetia. Kultura arloan, azkena gure alde agurbirako lehen kontzertuak eskaini ditu Ertzainak taldeak beken. Milaka azaleren aurrean aritu dira Gari, Josu, Zabal eta Txampi hainbat musikariren laguntzarekin. Taldea desegin zenetik ia 30 urtera. Txarriko sarek eta herriko presoen senide eta lagunek antolatzen duten jaialdiak 8 urte beteko ditu. Espetxe politikak sortzen duen sufrimendu eta zama guztia musika bidez arintzeko helburuarekin jaio zen Zama Doinuz arindu ekimena. Jaialditik ospe eta izen handiko musikariak, taldeak eta artistak pasa dira. 2023 urtarrilaren 15ean izango da Etxarri Aranatzen.
Kiroletan, asteburuan burututakoei begira ere, Gasteizko maratoi erdian 2500 kirolari baino gehiagok parte hartu dute. Urko Erran Gasteiztarra eta Nerea Egia Donostiarra izan dira urtengo probaren irabazleak. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Asgar taldearen Kale Gorrian kantuarekin aguntuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian bihar arte. Kale Gorrian hotzak hiltzen, kartoiek jaba ez naute abeste, eskubidekiak dardarka, ez du ahorako txamponik alotzen, eta nire alboan, egoera berean, bakoitza historio hunkigarri baten, aktore nagusian, goi beltzekoa, Traola, katuak jandakoa, sexua, luaren itzala, etiketatzea merezi duten liburuak. Traola,